gaurko eskatzean arrautzak beharko itxeu. Eta baita ere, gazta, freskoa. Gaurkoan gazta tarta egingo deulako, baino baskulinariko mutiko bat etorriko da gure gazta tarta ikia. Ikusi nahi? Etorri ba, eskatzean. Kaixo danoi, gaurkoan eskaratzian saiora etorri zaigu Markel Arana. Eta esango zu zein da Markel Arana? Bueno, Markel Arana da deportista. Bai, apur bat. Futbolari, Baina baita ere, famosua da bere herrian, zatio zeitezuzuk, Markel. Bueno, gaztatartak. Gaztatartak itxeitu. Eta gaur zein bar dugu kezkatzian, gaztatarta. Hori da. Hoixe. Gainea, Markelek baskulinari zenterren ikasteo, eta bere trukotxo danak ez dizkiu kontauko. Danak ez. Baina batzu bai. Bueno. Batzuk. Eta aurtengo saioko galdera da, zuk harrikoa itxezu? Katxarro fregatzea itxezu? Toketan danien bai. Tokaten danien, tu. Sukaldari batek tokaten danien. Bueno, gaur gero ni harrikoa egiten. Así que, guazen ba, errezeta ikia. Gaurkoan, behiekoko gaztakrema natuala ekarri deu. Eta beste osagai batzuk ere aipatuko ditugu. Arrautzak, esne gaina, azukrea erabiliko dugu, eta, bueno, artoan almidoia edo irina baita ere, erabili halko gonduke. Guk bazpare gaur irinik gabe. Bai, gainontzekoak izango dira goxatzeko eta gero ikusiko dituzue. Bueno, Markel, hemen gare, kontatu deu, zu nola hasi zinen gaztatartak iten? Aber, kontau jazu nahi? Izen zan, nire ekipoko taldia genuen otzan atzalde baten gaztatarta probetako. Aha. Eta guztoin jakin, eta hasi nintzen itxen, eta hortxe. Eta topera. Bai. Karo, kontatu dizueu, Markel futbolen ibiltzen dala, guztua, aspalditik Markel? Txikitatik. Betidanik, bai. Hoi da, betidanik. Karo, kirola betidanik itxeonak, gero behar do jatekua, ona eta goxoa, ezta? Bai. Eta, karo, horrela orekatuta, kirola eta gozoa, pues, tanden perfecto izatea, hori da. Karo, gu hemen, gaztatarta, beak iten du, beak ere saldu egiten du, eta nahiko famatu bihurtzen aizea, gaztatartan kontua, guk ez dizuegu kontatu behar Markelek iten duen errezeta. Karo, bestela, akabo negozia, Markel. Hori da. Orduan gu gaur, ekarri deguna, edo nik buruan neukena zan, zuek etxean, gaztatarta miniak egiteko aukera, bai? Zekaro, gaztatarta oso bat, Ondixa. Kuadrillan ondo, baino zukola goxo puntu hoi nahizunen, igual txikitsuako Bai, hobeto. Hori da. Orduan, ni hasiko naiz osagaiekin masatxua egiten, bale? Eta gero labean sartuko ditugu. Eta zuk Markel bitartean, gaineko gozagarria ingo izu? Bai, perfecto. Fenomeno. Normalean zuk ze jartzen diozu gaztatartari gainetik? Gaztatarta ona bada esebez. Horrek zesan, gurea ona izan bar da, ojo, Earra. Baina egia da, guri gustatzen zaiola beti ikutxutxo bat ematea. Orduan, Markelei esan bar diot egiteko udarak, bai? Zuritu, ze, karo, negutik ateratzen gabiltz, eta guain udarak earki dara, eta ingo ditugu karamelizatu. Eta gero, gaztatartan gainetikan jarriko ditugu, bai? Perfecto. Fenomeno. Bueno, hasi zuzuritzen, eta gu kontari biliko gea. Zuk gaztatarta egiteko osagaiak, gertun erosteko, ez dezu oso errexe eukiko, ez da? Ez, oso errexe ez daukot. Ez daukazu, egia da. Karo, guk gaur trukotxoa ekarri dugu, eta hemen ikusten dezuen galoi ederra hau, eta potetxo hauek, dira olaberrian egiten diren gazta krema bat, bai? Behieko da markatxua, eta beraiek dauzkate behiak larrean azten dituzte, eta beraiekin egiten dute bida, gazta krema. Ikusi, Bai, Earra, probatu, hombre, hoxe hola, pixkat, hombre, bestela, ze, mundiala. Ona da, guai. Zoragarri, markau, Karo, produktu ona balin badao, bai, errexau. Gaztatarta, ez da? Bueno, eta zuk kuadrillan gaztatarta intzen duen momentu hortan, ze esan zizuen? Iguzu gaztatarta guk etxea emateko, nola? Bai, eskatu zuztien lehenengo lagun pare batek,
Eta gustau jakien, eta esan zabien, saldu, Hoi da, ozeo zeintzak. bai, zehose, Ze. anima zehozetara. Hori da. Anima binitzen. Eta hori ze izan zan, baskulinen hasi aurretik edo berandugo? Bai, aurretik izen zan, aurreko udan. Hasi nintzen itxen, Behi da. eta Osea, zuri, sukaldeko kontu badagatozkizu ja denboratxo bat atzetik. bai, Ezta? hori da, bai. Ze gertatzen da, zure etxean beti denik gaztatarta indala, o... Egixe esan da ez, txien ez die oso dultze saliak. Ez dia dulce saliak, ara. Ez, Bueno, baten bat atabarra dauke bestela, hoi da. Eta zu, nungo azea, arraseteko esan diazu, bai. vale? Eta zertzea, porque baserrikoa, etzea. Bueno, baserrixen bizinaz, baina... Ara, itxoin, vale. Baserriko ez baserriterra zehazu. Hori da. Vale, ondo, Bizi, ondo. baserrixen bizinaz, baina bizitza beti kalien inizen dut, Vale. eta bueno, Gaztetxua zea eta guain dio, osea, que baratzan daola etzea gehiagi biltzen. ez, egixe esan da asko ez, Orduan nik uste horreatik kozina juntzinela. bai, Esan zen duen, jake baratzan ez zaiten gustatzen, beste gauza bat ingot, ezta? bai. Eta zuek etxen adibidez, sukaldean zein ibiltzen da? Aitxa ama, eta ni bat ez be, iruro kibiltzen. bai, Bai, Osea, que zaletasuna sukaldean egunero egiten dezute? bai, normalien egunero itxen dugu. Ondo. Orduan, importantena ez da baserri baten bizitzea. Ez. Importantena da jatekua ona ukitzea. Hori da, Claro, bai, zuk ondo bai. jan izan dezu, eta orduan badakizu zer dan zuri gustatzen zaizuna. Bai. Claro. Eta Markere Laranai zein da gehien gustatzen zaion platera? Egixe esan ez dakiz, esan. Edo ze gauza, holan, zehose simplia, Bai? bai, Vale. filetetxo bat, o edo ze gauza holan, gustetan jat, bai. Produktu ona, Bai, hori da, azkar ikendana, simplia, eta, ja, nik usten dut, kozinero gehienak olako gauza gustatzen zaizkiula. Zuk arzakei eta galdetzen ziren beti esaten zuen, arrautza frijituk. baitxa, Bai, baitxa, ja, baita, hori de gustatzen zaigu Baita. pilo bat. Baina gauza erresa, bai, hori da, gutxi zikintzeuna eta olako gauza gustatzen zaizkio, bai, ezta? bai, Bueno, hemen ikusten dezuek guber batan egiala, kontu kontari, eskatzia hortako dalako, eta gaztatartak ez daukela misterio handik, ezta? ez, erretxa da egixe esan da, bai. Alde batetik gu egia, likiduak dienak edo, pixkat, nahasten, bai? Edo zein tartatan bezala, azukrea, esne gaina eta gaztakin ondo disolbatu, eta guain gainetik ingo dioguna da, arrautza jarriz, bai? Osagaiak eta kantitatek, 200 gramontzako gazta pareko, izaten da esne gaina, eta arrautzatan, proportzioaren mantendu behar da. Bai, Hortik aurrea, irina botatzea egongo litzateke, baina guk botako diogu artoaren, almidoia deitzen zaiona, ez? Eta zuek etxean nahiko bazen dute, irina ere bota alko zeniokete. Zuk irina botatzen diozu, Markel? Ez zu esango, ai ama, ez digu Dakit, ezer kontau dakit. behar. Ez que ez digu ezer kontau behar gizon honek. Ez que rak nien ez dela gaztatarta iten, porque honekin, jai daukeu. Bueno, eta zurruko adibidez, porque zuk zeitizu, estilo labina hoi esatean. Bai. Ja, eske ze kuriosoa, zure txen lehen gaztatarta hoi jate altzan. Egixe esan da, pare bat aldiz nago nola ninja, probetako guko bestela, baina bestela ez. Nahi graz egiten di, porque guain mundu guzik esaten do, Euskal gaztatarta, eta nik ne barruako pentsatzeet, Euskadin ez da gaztatarta hori askotan izan da, porque, Ez da, ez da hola, zea, kulturalki Ez, daukeun ez. zea hori, ez da? Bueno, eskerrak, ez naizela ni bakarra pentsatzen dona. Eskerrak. Bueno, masatxua ikusten dezute. Esan duen bezala, osagai onakin, ez da hauke misterio handik. Famosoa bai da, labinakoa ez da, Donostiko Bai, jatetxe bateko, gaztatarta hoi, zuk hori nun bilatu zen duen errezeta? Maskulinerin ez zizuen eman, osea, ez. Nikin hauen nolan pare bat proba, eta geixen guztau jatena, hori gelditzu hartu nauen niretako, eta horreaz, aurrera. ezta? Bai. Eta kitxo. Bueno, karo, eske ez da hau beste misterioik zukalden probatzia, ezta? Hori da. Idea bat euki,
Eta guain baskulinarin zaudela adibidez, zemut, zure burun zeona aizea ikustenan bertan? Pentsatuta zenutena? Bai. Gaur adibidez zer egin dezu? Ze, karo, etorri da honean lanea junta gero. Bai, hori da. Hori da. Gaur toketan jatkun zerbitzua eta indou inbier gauen janaritza, gaur niri tokau jat, panatxe estiloko errezeta bat. Vale, barazkina eta hola. Bai, vale. Eta goitien preparau dana, berdura danak eta oin gabitzen zerbiruten eta. Vale, ondo, ez? Bai. Eta, interesantia, ez? Zerbitzu momentu be... Diferentia. Bai, eta. Bueno, eta zertzeate, bertako jendea gehiena, adibidez? Gehienak kanpotara die. Bai. Bai, hemengo jentia oso gutxigaz. Bai, egie da, gutxi. Euskaldunak, nola gu, sukaldaritza ja, zainetan damakiun, pentsatzen dugu, zera bat, gehiago pilpil, ingoet, pinpan, gaztatartare pinpon, eta gero hola, Bai. Zure kuadriako kozinatzen du, Ez. Kusik. Baskulinaria jonber, ez dela? Bueno, hemen importantia da, jake gaztatarta miniak egin baitugun, bai? Guk erabiltzen ditugu, olako silikonazko moldeak. Zuk moldea zein erabiltzezu, hori behintze kontauko guzua, da? 23 zentimetroko lan metalesko molde bat. Desmontablia. Baitxe. Oso ondo, eskerrak. Vale. Bueno, behintzetoi kontatu dugu, Eta jartzei zuk labeko papera. Bai, baitxe. Oso importantia. Karo, guk hemen, sukalde industrialetan, orokorrean, erabiltzen dira horrelako moldetsuak, silikonazkoak, etxean ere eukiko dituzue, ziurrenik, eta oso ondo etortzen dira gauza txikitsuak egin behar dituzuenean, bai? Ze azkenean, madalena batzuk egin baituzu, ontzitsuak paperanak, moñoñi gelditzen dira, baina egia da guk, hoiek erabilera bakarrekok nola dian, eskutsatzeagatik egiten ditugula, silikonazko moldetsu hauetan. Eta oso ondo gelditzeia. Bai, praktikoa die. Hori da, praktikoak die. Gero, ordun, betiko kontua, gaztatarta, labean, igoitea. Desente. Bai. Gero hor trukoare badao, eta hoi, zakit, kontatu iezu, zuk behin labetuta zeiten dezu gero. Nietako importantiena da temperatura eta zenba denpora eukitzen duzun. Eta gero zuk biosun moruen atarako da. Barruko kremosidadea eta... Hori da. Horren eragina baita badauka ez, azkenean produktua alde batetika, baina baita ere ze temperaturan, ahalik eta bajuena jarri beharko genduke, eta denbora, baita ere, barrukoa mardula geratzeko eta ez lehortzeko gaztatarta hori, ezta? Bai, hori da. Bai. Egia da gero labean puztu egiten dala, ur asko daukalako errezetak, eta behar duguna da ez ateratzea moldetik, bai? Hori ere garrantzitsua da. Ze batzutan gertatu leike, esan du, 23 zentimetrokoa balin bada, badakizu noraino igo bar dezun, ezta? Hemen ere berdin, bai? Saiatu goraino ez betetzen, ze bestela gainezka egingo dizuen, bai? Bueno, guk hau labera eramango dugu, eta seitun jartzen gea gauzatxuak karamelizatzen hemen udarak, eta tita batean daukagu. Bueno, Markel, labetu ditugu, trukotxoa da pixkat itxarotea labean bero baino atea irikita, honi ni kontatu behar. Baita, Eta gerora, ikusten dezute, hemen nola gelditzen dira, pixkat tostauak, eta gure gaztatartatxuak, bai. Orduan, zuk guain pixka kontatuko guzu, ez? Bai, hemen makatza apur bat, mantekila apur bateaz eta azukar apur bateaz karamelizau. Bai. Eta listo, ez toko... Toka misterio, hondik. Hori da. Hemen Markelek egin duna da udara txikitu, orduan orain grasa pixka botako diogu, gurinarekin beti ere gelditzen da gozogo, bai, baina oliba olio ere erabili ahalko genduke, baita ere. Eta, karo, karamelua sortzen da gurin hori azukrarekin batera, orduan gehitzen da tofe estiloko... Bai, hori da. Horrekin hola zigurtzen gonitzek, ez? Ezken egi gaztatarta gustatzen zait, baino ez hain beste. Ez diazu ekarri bat? Oso gaizki. Eto bueltatu inbarkoa, elikaneara, eta gaztatarta bat ekarri. Baitxa. Karo, baitxa, hoi da.
Eta horrela, behintzet, tori, hau zuretzako baita, horrela probatuko, eta orduan nahi gaztatarta iruditzen zaitara pixkat, zozua, hola, tal cual. Zu Euskaldun hona bezala, ondo. Ona balin badao, Bai, hori da. nahikua. Gaztaion bateaz, Ya está, gaztaion bategaz, dana soluzionauta. Nere gustatzen zait pixkat bixia ematea, edo olako gauzak egitea. Alde batetik, adibidez, karamelizatu dezakegu gogoko fruta bat, gu hemen udarakin aiga, baina sagarrakin ere egin leike, bai? Bai. Eta nik daukat beste trukotxo bat hemen, eta hau da, limoiakin eindako gozo bat, ia goxoki bat dana, eta da pasada bat. Eta deitzen da lemon curd, bai? Eta hau, pues antzeko movida bat da baita ere. Limoi zukua eta azala egiten da azukreakin almibartxo bat sortu, bai? Eta almibar hortan botatzen dira arrautzak eta gurina. Baina, karo, arrautzak kuajatu itea. Ja. Orduan behar dezu baino maria baten natilla antzeko batein, bai? Eta hor, irabiatu egiten dezu, eta hori kuajatzen dane, sortzen zaizu alako krematxo bat, ikeragarrizko limoi zaporea daukana, baina hor fonduan dago gozoa, Bai. grasa, hor gantza, gurinana, eta arrautzana, eta orduan hau da pasada bat, bai? Eta orduan guk gaur, egingo ditugu bi bertsioak, ze iruditzen zaizu? Perfecto. Igual animatzen zea eta gaztatartai botatzei jozu gauza gainetik. Txen ditut, bai. Sabore desberdinak. Komo zabore desberdinak? Gaztatarta normala bakarrik ez. Emuten dotzat, adibidez, Zer? Kinder bueno, eta... Ez da ia. Bai. Mira, de verdad. Hori gozozalde amorratuen dako. Bai, beharko gozozale amorratu izan, porque Kinder bueno bajanda gero, ez dago gozoik mundun existitzen dana. Ja, osea... Asko saltzen dio, jente asko Bai, gustetan jako. siniste izuz, bai. Gazte jendea hola dator. Ja, zer gauzan hasten du, beste zerkin. Eta ze zapore gehiago, venga. Daukot Lotus, pistatxo, eta gero normalien itxen dut, gutxi gora bera hilabetero aldaketan dut zaporia. Bale, behi da. Eta horri biltxenaz esperimentetan eta probetan eta apur bat. Ze ondo, Bai. Eta txokolateakin? Ondikan ez da proba. Kakaoakin bakarrik? Ondikan ez da proba, baina Hoi probatu hori baita. nire mandako Bai, zengo zen hori. kakao zalea da? Bai. Guk hemen elikanean kiston kakaoa daukau. Bai, eske bakizu. Bertakoa ekartzen zuen, Bai, ez? Kakaoa hor, hautsa ona, Bai. azukre gabe. Ni gozozalean ez, baina egie da, behar dola ez oso gozoa izan. Bestela gozogi ere, ez? Niri gustetan jat, hori egixe esan da. Gazteatzea guen dira, Bai. eta kirolari. Bai, lasai. Gero ja mediku atentzioa ditzaitzunen, baina hor astentzea pixka ja, Bueno, ikusten dezue, ez daukela misterio bat ere, gaztatarta bat egitea. Ez. Egie da, Markelen gaztatarta onak probatzea, hauntza jumarko zuela, behai eskau eta... Hemen ze, azukreia botatzen hasiko gea pixkana? Venga. Hau, nahi bazu, hortxe utzi. Eta guk egingo duguna lasterja da, hau, platereratu, ikusten dezue oso errex ateratzen diela moldetatik, bai? Hemen hola goikaldea ite jozue, eta txak, ikusi, tartatxua, bai? Orduan hemen ipintzen jungo naiz, eta gero, enplataua egingo deu. Proba getxua bota betat. Bai, bota jozu beste pixkatxo bat, igual egingo deu hau jetxi, eta karamelua hor sortuko deu, gure udare bertakoakin, goxo-goxoak, neguko udare zoragarri hoiekin. Osak eseiun, enplataua. Bueno, Markel, hau ja, karamelizatuta da, udara, hemen gaztatartak atera ditugu, enplatatu ingo deu. Bai. Vale. Eta, karo, hemen hau bukatzen eginen bitarten, nila enteatu naiz, zein da zure gaztatartan sekretu, Ze, karo, temperatura zu hoiek, oso zu goxok dieta, nongo zuk die hoiek? Bueno, nire aitxak dauko, aitxa eta tiok, banaderixia, baserrixan bertan. Zein da baserria, zuen? Urkimendi baserrixan. Urkimendi baserria, bale, eta nokinak dira, zure aita eta zure tioa. Bai, Ondo. bertan izten da bien beruaz, nik aprobetxa bitzen dut eta gaztatartak itzen ditut. Bueno, orduan gaurko ezkatzian mente sekretu eia
enteatu behar zein dan. Ze, karo, alako zu goxotan egiten dian gauzak, ez da? Bai, Beti daukate, alako maitasun ikutu hori, eta jolin. Bueno, ondo. Ba, Markel, hartu tartatxo pare bat, venga, hori da. Eta gu ja, enplatau egiten jungo gea, goxo-goxo, eta era asko daude, enplatatzeko, ez da? Bata bestean gainean, hauek oso tarta txikitsuak dira. Orduan, ba, bueno, nik adibidez bata bestean gainean jarriko dut. Hemen gainera, zuk udarakin hor ingo jozualako zea bat, venga. Eta guk hemen limoia erabiliko dugu. Eta limoian kurt hau adibidez, ba, egin dezakegu alako tantan mouko hauek, olako xeak, eta bueno, txukuntxua gehituko da, ez da? Eta horrela, haber ideiak ematen dizkiogun Markeli ere, berak aplikatzeko, eta zuek eskatu, porque hemendik aurrera ja hori da bakarrik gelditzen dana, ez? Bai, Jendeak hori zuri da. gauzak eskatu alizatea, eta zuk hori prestatzea. Bai. Zein da zure, ezakite, gogoa, ez? Baskulinarin ingo dituzu gradoa, lehenengo mailan zaude, 4 urte dira, eta gero zer? Ba, niri, hau lehenengo bukatzia universidadia, eta gero niri gehien guztoko jabetena izango zen, nire restaurante propixua eukitxia. Bai. Bueno. Ez da txarra, eta hemen inguruan, baserrian bertan, adibidez? Zer eixen igual zaintxo, baina, bai, hemen inguruen. Bai, ez da? Bai, bertakoa. Bertako produktuekin, ez da? Produktu ona, Hori eta da. listo. Bueno, ba, ikusi dezute ze erresa dan gaztatarta bat prestatzea, txukun, eta minutu gutxitan. Hori da, Eh? erresa. Duda balin badauzkazuten niri ez galdetu. Ezkatzian gu gauza sentzioak jugu. Hemen tarta hola marabillosuak eta beste zaporetakuak Markelek ekarriko ditu. Bai, hori da. Gero kanpora jungo da eta ekarriko ditu zapore rarua. Eta hola, bai? Desberdinak, bai. Probetako. Hori da, probetako. Bai. Eta hauekin bertan, ba, igual, badakizu, Ezkatzian sartu, probatu eta gauza gutxi gehiago, ezta? Bai, Hori da. holaxe. Ba, eskerrik asko, Markel, Bai, zuei. gure gana etortzeagatik, ezkatzian sartzeagatik eta zuen sekretua kontatzea, tio. Dagoen sekretu txuak. Hori da, aldienak. Aldienak, kontao, hori da. Ale ba, urrungo saiora arte.